Oindala urte asko, gaurko mouko egun elurtxu eta hotz baten, lagun kuadrilla batek basorako bidia hartu eben. Egun divertigarri bat pasaiteko asmoekin abiatu zian, urteko lehenengo edurtia aprobetxau guran. Ez dakigu garbi zer gertatu zan, baina antza, basuan galdu eta egun hartan bota eben edurte gogorrakin, ezin jaitsitxa gelditu zian. Ondorengo aste guztian edurrak etzeben atxedenik emun, eta oñatiarrak, euren bizitza arriskuan ipiniko ebein beldurrez, etzian mendixan galdutako lagun kuadrilean bila abiatu. Inoiz ez da jakin zer gertatu zan. Egun hartatik, inork ez ditu eta mendixan galdu zian lagunak ikusi. Baina arrezkero, urtero-urtero lehenengo durtiakin batera, Oñatin, herritxarrendako importantiak dian gauzak desagertu iten dia. Asko dia gertakari horren inguruan entzuten dian istoixak. Batzuk, hotxak entzuten ditue. Beste batzuk itzalak ikusi. Eta gutxi batzuk, presentzia arraruak atzematen ditue. Kondairak dixo, galdutako mendizaliak topaiten dituenak, madarikasinuarekin bukatuko dauela.